aigera da, gabonak pasako dira. 12 urte jada badauzkat, tan nerabe deformean, baina joan arte ez zait pasako Peter Panen sindromea. Amak ze begita, aitak ze hortz, denak zintziliga txiki. Zepena ez dauzkagula guraso aizu mini eta miki. Honetan berezin ados jarri, baina hau posible ete. Koinetu bat aguantatzea errazagoa litzeke. Urteekin betetzen, doa gure mauka. Gora eta gora goaz, erdi astronauta. Lehenaz oroitzea, daukagu arauta. 4 hamarkada luze, egunka eta gauka. Doaz taupa, begiratu ze mundu datorkigun aurka. Bizirik jarraitzeak meritua dauka.